Arkotelen kaletik, Izuntzabe bigarren kaletik, Bermeo A hirugarren kaletik, Portugalete laugarren kaletik, Izuntza A bosgarren kaletik. Egiten ordutegiak finkatzen denbora luze galtzen uzten da. Etorkizuna prestatu biharkoa antolatu gure ardurak izaten dira. Orain unote da gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Geroko hauztazu, egin beharrak ahaztu, egintzazu guztokoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Ikasketak ongi amaitu lanpostu finkoa bilatu bizitza antolaturik dugu. Baina ez gara robotak aurretik programatu ataskatasunare behar dugu. Orain unote da gozatzeko aukera, da bizitza bizitzeko zoramena. Geroko hauztazu, egin beharrak ahaztu, egintzazu guztokoena. Orain da zure garaia, aurrera eraman asmo guztia. Ez utzi edonorrenpe, erabakiak zure esku daude. Orain da zure garaia,
Sukalkanda, Arkote 4 56 28, Lau 56 28, Izuntza B 5 50 30, Bost 50 30, Bermeo A 4 56 89, Lau 56 99, Portugalete 5 41 04, Bost 0 lau.